aurkeztu ahal izateko gure proiektuak, eta benetan badakit, bera sentitzen duela barrutik esaten duena, eta beraz Donostia kulturarekin eta kulturalarekin ere bereziki eskertuta gaude ematen diguten posibilitateagatik. Bueno, ni berak esplikatu du pizkat eta egia esan ez nahi luzatuko horretan, hemen protagonistak hemen daude, eta nik uste dut beraiek dakatela bere hortan esan nahia, esateko guztia. Nik uste dut hemen diskoa entzuten dugunean eta Euskal Agotxa, Legua Bask izeneko proiektu honetan Han Etxegoien, Aizkoa, Bezbatza ezagutu genuenean, urrutitik zetorren ideia bat, uhal bat, hurbiltzen ari zan, bakizue. Eta halako batean proiektu honetan elkartu gara, bilduma berezi bat egin nahi izan dugu elkarrekin. Guzti honen atzean, oinarrian, esango nuke badago ideia bat, gure lurra. Gu zer gara, nondik gatoz, zer da euskalduna izatea, zer da hemen bizitzea. Gure lurra baditu zenbait ezaugarri behar bada lur guztietan, eta munduko persona guztie sentitzen dutena berarekiko, baina gure kasuan guk ez dakigu nondik gatoz. Ikuset horrek ere zabaltzen duela enigma bat, zabaltzen du misterio bat, eta misterio eta enigma hori gu saiatu izan gara interpretatzen edo jakiten, edo nolabait ere adierazten, batez ere kantuen bidez. Euskal Herriak horregatik kantatzen du. Kantatzen du bere misterioa, bere enigma, bere sekretua deskubritu nahian, inoiz ez dugu jakingo, noiz jaio dan gure herria, nondik gatozen, gure hizkuntza zer dela eta segitzen dugu euskaraz hitz egiten, mintzatzen hainbeste konkista, hainbeste erromatar, ibero, eta bar pasatu direnean, hemendik. Bueno, nik uste kantuetan dago guzti hori, eta kantuen interpretazioa da nolabait ere, eta kantuen interpretazioaren bidez, interpretazio eder hauen bidez, lortzen duguna da batez ere transmisioa, ideia honen transmisioa, hurrengo belaunaldietara igarotzea, ematea, guk aurrekoen gandik jaso duguna. Hori da, nik uste dut oinarrian, proiektu honetan, nik neuk topatzen dudan oinarria edo ongarria, hori da. Guzti hori modu honetan egiten denean, honelako ahalmen, abots ahalmen izugarri batekin, eta honelako, entzungo duzu diskoa, honelako produzio ekoizpen profesional eta maila altuko baten bidez, nik uste askoz eraginkorragoa dela guzti hori. Hori da diskoa, hori da Han Etxegoien, Aizkoa, Bezbatza eta Legua Bask Euskal Agotxak izeneko proiektua. Horixe da datorren 14an Bursalen publikoak ikusi ahal izango duena, eta hori izango da baita ere, hurrengo 29an ETVk emitituko duen programa